Iepa laguna. Haren segartatu zaio kamerari. Desactivar. Activar. Iepa lagunok ongi etorri lasto txapelen. Kanalera ongi etorri zuzeneko honetara eta itzuliko gara gure oinarrietara Total War Warhammer 2. Honetan esango nuke estrategia jokoak gero Vermintide 2 joko principal moduan edo Warhammer jokoak joko principal moduan izango litzateke nire esientzia bintzat kanalari begira eta gero adibidez Hearthstone, Overwatch edo beste jokoren bat apur bat erlasazio momentuak behar ditudanean eta abar eta gero agian kameraz kanpo beste zenbat joko ez zuzenean jokatzeko baizik eta kanalera igotzeko jokatuko ditut eta igoko ditut hor beraz, hor arazorik ez gainera hor intzidentzia handiagoa dudala esango nuke eta gaur jokatuko dugu Skarsniken kanpaina frogatu nahi dut orko eta goblinekin gainera kanpaina hau esaten duten ez nahiko zaila da hasiera batean goblinak bakarrik erabilia izango ditugulako eta ipotxak oso gertu izango ditugulako eta ipotxak oso gorrak dira eta goblinak asko izateaz gain egongo dira joan eta esan denbora guztian bere ausardia ez delako hemen munduko ausardariek onenak eta goblinak gainera orokorrean etxaien munizioa aguantatzeko eta apur bat desgaste sortzeko erabiltzen dira, beraz esango nuke kanpaina hau frogatzea berezia izango dela. Beraz, kanpaina berria, Imperio Mortalak, a ver, Skarsnik. You want schemes? I got schemes. Vale. Orduan bakarrik lortu alditugu orkoak karak 8 pikos lortzen baldin badugu ez gara helduko gero eroiaren akzioak 150 gutxiago balio du eta esperientzia 100 goblinak eta goblin nocturnoak 140 gutxiago balio dute Guajak botere puntua dartzen dugunean goblin egalariak izateko aukera ematen du ejerzito armada osoan, ez du jarriko dugu kaos invasiorik gabe. Errefortzua gertu baldin badaude tximista eraso egiteko aukera dago, bonifazio karga vale. Eta unitate estrak goblin ilunak fanatikoekin, armiar marraldoi bat eta garrapatu unitate bat. Bau esan da ziko gara. Beraz, izango da apur bat divertigarri eta zai aldi berean. Lehenengo Total War Warhammer dago DLC bat izango litzatekena Skarsnik belegarren kontra ipotxekin eta biak hasten dira oso zonalde zailean. Beraz, divertigarri izan daiteke nola esateko. Baina, ikusiko dugu zer moduz moldatzen garen eta gainera Skarsnik denbora guztian oinez joan behar da, ez dauka zio zerren gainean joatzeko aukerarik, bere
garrapatoa izena... Bai, esan da, orain ez naiz izenaz gogoratzen. Beti izango du aurrean eta bar. Beraz, izan beharko dugu apur bat kontuz berarekin. Potentea da, aldi berean ere astia denez, bueno, astien auleziak ere baditu. Baina, bueno. Ea gure lizunen noiz agertzen den gauzatxo guztiak azaldu alizateko eta bar. Gero egia da, fakzio guztiekin jokatzea, ez dela berdina. Fakzio batzuekin esan daiteke errestasun handiagoa dagoela kanpaina gainditzeko. Ni aitortu behar dut jokatu ditudan kanpaina guztietatik, soilik gainditu ditu dela bi. Batzutan gelditu nahiko nola esango nuke. Ez aurrera eta ez atzera, denbora guztian erasoak zonalde guztietatik eta hor gelditu naiz, ezin mugiturik nola baita esateko, beste batzuekin bidali naute pikutara azkar eta beste batzuek zuntzitu naute oso harin, beraz, bueno. Hemen gainera dozi momentutan kanpaina joan alzaizunez pikutara, momentu batean galtzen duzu zonalde bat, edo zure armada principala joaten da pikutara, sortu behar duzu berri bat, eta behar dituzu txanda kopuru batzuk armada izateko, gero esperientzia lortzearena eta guzti hori. Gobla uste dut deitzen zela. Horren jakingo dugu, suposatzen dut. Agure lizunak esango digula zehozer. Baina, bueno, goblinekin jokaldi interesgarriak sortzeko aukerak ere badauzkagu. Beraz, alde horretatik lasai egoteko moduan gaude. Esker karga pantalla. Total War Warhammer 3 trailerak atera dira. Trailerak soilik ikusi ditut. Badakit ere atera direla gameplay batzuk eta unitate batzuen informazioa. Bueno, informazio hori gutxi gara era nire buruan badaukat, baina ez dute zertxo ere ikusi nahi zuzeneko berezio egiteko. Has planeado tu regreso a Karak, Ocho Picos, tomado por hediondos, infames rebeldes, pieles verdes. El camino hasta los picos no será sencillo. Debes ir al este, hacia territorio imperial. Los humanos desprecian a los pieles verdes, así que deberás luchar con uñas y dientes para vencerlos. Más allá del imperio, los reinos fronterizos y los enanos intentarán detenerte. Deberás destruir a cuantos te encuentres. Al sur, en Karakizor, Belegar Martillo de Hierro aspira a recobrar su hogar ancestral. Karak, Ocho Picos es tuyo, Skarsnik. No descanses hasta haber acabado con la amenaza y esté de nuevo bajo tu control. Tus enemigos son agresivos y no se dejarán intimidar por tu indomable voluntad. Deberás dominarlos, derrotarlos o aniquilarlos. Ya has sofocado rebeliones antes y lo volverás a hacer. Todo el que se te oponga sentirá tu furia. Y después el hambre devora, por supuesto. Destruye y devora a todos los que se alcen contra ti. Vale. Informazio bat, apur bat jokoaren mekanikak zentzuk diren jakila izateko. Helburua da hori lortzea. Karak 8 piko lortzea. Gero unitateak hobetu daitezke eta bar. Gromen DLC atera eta gero puntu batzuk erori daitezke gauza batzuk hobetzeko eta bar.
Vale. Lehen helburua horrelako egitea lau asentamendutan. Lehen da bizi suntzitu barko genituzke Karak Norreko ipotza. A ver, gure armada zer Good moduzkoa da. schemes. I got Recuerda schemes. que tú también puedes utilizar chatarra para mejorar armas y armaduras para tus peñas. Algunas no son más que chusma desarrapada y no les vendría mal. Lehen esan dizudana. Fanatikoak dituzte. Ez dakit zer moduz moldatuko naizen fanatikoak botatzen. Goblina ikusten duzuen moduan. Hauek karna ekaino moduan, argeruak, garrapatoak, armiar merraldoi bat, eta Mr. hemen Snappy. pillo el tacaño. Bueno, honekin gauzatxoak egin ditzakegu. Guazen ona. On it. I'm a schemer. Caracas. Karak. A ver. Askunde garrantzitsua. Salditere izateko eta hemen oraingoz hor arazorik ez dugulako nahi. Vale, eta piko presidente non dago, Karak Nor. Vale, han. Supreme ruler of 8 peaks. Plotting and A ver, scheming. teknologia. Claro. Don't think so. Gogorra izango da, baina borrokara joan behar gara. Eta kanpaina joaten bada pikutara, bueno. Eta jokatuko dugu. Berdin da. Baina gu joan beharko gara erasora, katapultak dituzte. Baiesteruak, gerlariak, bueno. Saiatu beharko gara katapulta eta hauek garrapatuekin minera egiten eta goblinekin bueno, ikusiko dugu ze gertatzen den. Vale, hor berdin badaude. Zilar eskutua daukate, beraz, 155 blokeatuko dituzte. Beraz, jarri ditzakegu hemen. Goblin ilunak agian sonaldo horretan gainerez gaituzte ikusiko hor suposatzen dut. Arkulariak atzean, arma garrapatoak jarri ditzakegu
Eta Skarnix eta bestea hemendik. Eta hasiko gara bataila eta bidali beharko ditugu aurrerantza. Eta garrapatoak joan handik. Zuek ere mugitu arrantza. Bale, geldi. Astiro. Bale, hona da punteria askorik ez daukatela. Eta unitate bakarrak direnak nahiko ondo iraungo dutela. Running! Running! Warlord of 8 peaks! I'll kick the snot out of them! Let's do this! Letting it! Running! Mi arma flanko batetik. Goblins! Arkulea gehiago hurbildu beharko zarete eta zuek ere hor laguntza emateko. Horra eta zuek jarraitu hortik. Zuek jarraitu hortik mugitzen. Zuek hasi beharko zarete arantza joaten. Filthy snots! Eta zuek horra eta armarekin. Tiro egiten gaude, bale. Fanatikoak horra. Night goblins! Happy to help! Eta zuek Goblins! joan atzera, Skarnix borrokara eta zuek ere joan Running! borrokara eta horra! Bale, nahiko min egin dute. Night is here! Gonna stab him! Moving fast! Zuek horret. I'm the boss! Zuek horra. Eta zu joan horra eta Skarnix. Letting it! Riding! Knife him! Goblin! Gonna kill him! Hona heltzeko etxaiak akatu behar ditugu. Bueno, rantzoiek ez itzuliko. Eta agian zuek zentratu tiroak horra. Stabbers ready! Moving fast! Warlord of 8 Saiatu behar gara alik eta gehienak akatzen. Zu joan horra laguntzera eta goblinak zuntzitu horiek. Drink the brew! They come! Please, President Dem! Batzuk hil ditugu. Goblin! Zuek horra, zuek Busy! Come on, lads! Skarnix horra. Jab 'em up! Abiadura handia emango diogu.
Vale, eta honekin emango du katu txatu ataia. Katapulta pikutera, hauek akabatuta. Bueno. Hau ez dute zerekin amesuntzituta, ba, bueno. Arma horrendik daukagu, hori mantentza garrantzitsua izango da. Saldunak izate ere garrantzitsua izango da. Gero kendu beharko ditugu hor rebelioan askorik ez izateko edo boteretsuak ez izateko. Eta agian errebelioa komeni ez egun zonalde batean ez agertzeko, baizik eta agian guarnizio txiki bat daukagun tokien jarri ditzakegu. Beraz, ikusiko dugu ze gertatzen den. Eskarnikekin baldin badaukagu tximista erazoa, sentatu gaitezke agian magia eta barretan eta honen apur bat defentsan eta bar. Zehatu bar gara bintzat, bi unitate hauek bizirik jarraitzea alik eta denbora handienean. Honek beldua sartzen duelako eta handia delako, gero egia da kainoen kontrasko sufritzen delako eta hau saldunak direlako. Eta etxaiak unitate hauen kontra joateko eraginkortasun handia daukatelako. Behintzat hasierako momentu hauetan. Eta gero, ongi aterazeko hauekin, botatzea fanatikoak hipotzak akatu alizateko. Kargak betiko lez nahiko geldoak dire edo agian nire ordenagailua izango da. Vale, galde dituzte. Vale. Goblinekin hau garrantzitsua izango da. You want schemes? I got schemes. I'm out to it. Has conseguido chatarra, mi señor. Los botines de la guerra no son solo las riquezas de los enemigos derrotados, sino también los materiales desechados de sus armas y armaduras, los cuales puedes usar para equipar a tus propias tropas. Oraingoz hemen. Tu senda de violencia y destrucción ha dado comienzo, poderoso señor. Tu reputación crece con cada víctima y con cada asentamiento que haces. Vale. Utzia zu pakean.
Vale. Hau garrantzitsu izan daiteke. Eta... hor. Lots of plans. Zap 'em up! Ez gara heltzen. Ba, gelditu gara hemen. Skarsnik. Eta horiek hor. Eta hemen orengoz ezin dugu zer egin. Diplomacia. Puedes gestionar tus relaciones con las potencias extranjeras mediante la diplomacia, mi señor. Sopesa la situación con cuidado antes de aceptar un acuerdo. Elfoekin ez dut arazorik nahi. Highborn. Torboganekin ere ez. Then remove your vile taint. Imprudent. Vale. Karak Norn. Erlariak, minariak, bueno. Zeo zerekin beharko dugu. Gauza da, jaitzi zonalde honetatik edo Helmgarrez. Zonalde honetatik jaitzi behar naiz nahi eta nahi ez. Bueno, hori egin behar badut hori egingo dut. Vale. ¡Qué ingenio, mi señor! Con la chatarra has conseguido mejorar tus habilidades de combate. Un buen caudillo sabe aprovechar los materiales desechados sin importar a quién perteneciesen anteriormente. Conocer bien tus puntos fuertes es esencial para tener éxito en tus conquistas. La tuya es una especie brutal y salvaje, mi señor. No se alcanza el éxito discutiendo, sino en la batalla. Jale, tecnología. Mugimendu gehiago. Gobbler's angry! Joan gaitezke. Sounds like a good idea. Who needs killing? A ber. Zeratik eseitateatzen zenbat mugitu margaren. Hori jakitea gustatuko litzaidake. Mugitu gaitezke ona. See you later! Right then, let's do it! Bi txandantan bada ez egu komeni. Eskarnik hau dauka eta ni zehose jartzeko ez daukagu. Ba, beraz... Txanda paso berriro, urrengo txandan erasora.
Bueno, agian egin dezakegu eraso hori horrela bi armaden kontra aldi beren ez du jokatu behar. Karak nor arresiak ditu? Ja, vale. Erasotuko dugu Me protest armada hau lehenengo. Jokatuko dugu. Eske joko honek esan daiteke behartzen zaituela bataia jokatzera. Kasu honetan agian ez genuke jokatu beharko. Gure aurrerago ikusi zuate dela marra antzeko bat eta zegoela ia guztiz hori. Hori zen nahi du gure erazteko aukerak handiak direla. Beraz, horia oso hori badago, egin dezakezu makinak egitea modu automatiko batean. Baina oso hori ez badago, eta, bueno, oso hori ez badago eta gorri kolorea gutxi agertzen bada, ez jokatu, bestela jokatu beti. Vale. ready to scrap. Epa, bufgitar. Bueno, autoresolberretan ez uste horrelako aukera askorik ematen duenik eta bar. Vale, arkulariak atzean. Zuek hor. Zuek hor, eta zuek apur bat atzean badespada. Arma eskarsnik eta beste hemendik. Eurak badatoz gure bana eskesore hobeto. Esaten nuen, nazionalde hau oso hori ikusten baduzu horrela moduan ematen duzu autoresolver eta ez dituzu unitate asko galduko. Baina baldin badago hau hemen, hor markatzen dagoen tokian, bagian komeni zaizu gehiago jokatzea. Mugitu apur bat aurrera. Tiro apur bat egin alizateko. Goblina joan ze posizioak flankoetatik. Vale. Zuek zoazte erasora joan. Hola, cariño, ¿qué tal? ¿Todo bien? Arma sartuko du gorra eskarniz
Horra. Hemen egin duguna izan daiteko netorri. Edo nahi izan ez gero egiten duzu horrela. Eta esaten duzu. Hauek. Horra, ematen duzu hemen. Eta hauek atzetik. Itxaron. Zuek horra. Sekulako sarraski egin dugu. Zuek joan horra. Zehatu gara alik eta gehien akabatzen. Arma txikitzoa, Zuek horra, zuek gelditu tiro egiteari. Zuek zoazte horra. Begira zen arma polita. Zuek horra, abiadura handiagoa. Baina da lehen da biziko bataia. A ver. Amalo gelditzen dira, saiatu bargara amalagoak akabatzen. Bi gelditzen dira. Hemen Benny Hill moduan, pikutara. Kendu diogu ipotzi euren eroia, beraz moralean hori arriskutza izango da. Bi nibeli irabazi ditu, hauek nivel bat. Gauza hona duena Total Warrek da hori, gelditu alduzu lapur bat bataia eta esan erregimendu bati, joan zaitezte hona, joan zaitezte beste aldera. Gero jogatzen baduzu batzu jogatzen moduan, legendario moduan, orduan hor, ja ezin duzu, ematen badiozu, bataia gelditu, ezin dituzu agindurik eman. Beraz, bueno, hori apur bat emozio gogorrak nahi izatekotan soilik. Saiatu naiz, zailtasunik handienean jokatzen eta nahiko azkar botan haute pikutara. Baina, beno. Fanatikoak botatzea hor momentu horretan garrantzitsu izan da. Gero itxaron behar da denbora bat aukera hori berriz kargatzeko. Eta orain, izango dugu bataia bi armadaren kontra. Gainera esan behar da kanpaina hau ez dela batera erreza. Batez ere goblinekin ibili behar zarelako hasieran. Baina beno.
115 hauek bakarrik. Bueno, ipotzen unitate hauek nahiko simpleak dira, gero ja agertzen direnean bizar luzeak eta abar, orduan ja hor arazoa goblinekin bihurtzen da nahiko gogorragoa. Ja esperientzia lortu duten. Eta gero ikusi dudanez, edatze duzunez, ezin zenuela zuzenekorik egin, besan dut, aprobetxatuko dut gaur zuzenekoa ere ordu hauetan egitea, 5 edo horrela. Liderazgoa. Supreme ruler of 8 peaks. Vale. Niveles igo egin da. A ver. Ochoa, cuchilla sangrienta, vale. Skarsnik. Bizitza gehiago. Eta orain, batailarik zaiena. Get 'em! Edo eurak datoz gure gana edo jarraituko dugu zetio. Itxaron. Stabby, stabby! Knife 'em! Eta orain bai, txanda pasa. Dena ongi. Teknologia. Hazkunde gehiago. Eta hauek hemen. Ezin dugu ezer reklutatu. Not likely. A ver, Killing time! zu. Etorri hona. When I gets there, gonna stab. Bale, ezin dugu ezer egin. Best I do it. They're dead! Jokatuko dut partida, zetioa.
Bale, ez dago izkutatzeko lekurik, edo agian bai. Ideia bat daukat, gure kartak ondo jokatuz gero, irabazteko aukerak eman aldizkigunak. Eta klabak izango dira bi unitate hauek. Agian aurrerako Blood Bowl izango dugu kanalean, ekin ta ekinekin jokatzeko, a ber. Zuek ona. Zuek horra. Printzipioz hor ez lituzkete ikusiko. Let's scrap. Hori utzi hor. Gotta kill him. Zuek jarri hemendik. Zuek jarri atzean, arma hemen, Quick, hoppers. saldizkoak hor. Eta zu hemen. Shout. Eskarnix hor ondo dago, eta zuek ere jarri hemen. Beraz egingo dugu. Hauek guztiak mugitu horra. Eta zuek atearen bila. Stat, stat. Vale. Oiek atera doaz eta gu bitartean horra joango gara. Ez dago inor, ez gaituzte ikusten. Fight for more. Zuek tiro egin horra, eta zuek Running. Let's get moving fast. igo. Get him. Vale, zuek hor ondo zaudet. Where's the cave? Zuek ere joan igotzen pizkanaka pizkanaka. Good lass, bring the herbs down. Zuek hor ondo zaudete. Zuek joan. Moving fast. Ready. Joan horra oraindik ez dituzte ikusi. Moving fast. Running. Ipotzek zuek ez ikusteko. Eta Eskarnix, zu ere alduzunan igo zaitez gora. Edo agian ezin da igo gora, vale. Kick him in. Zuek joan hortik horra.
I'm the boss! Running! Horrez da heltz. Come on, lad! Ez dituztenez ikusten. Hala, min gehiago ingo dugu gainera. Not goblins! Goblins! Scabbards ready! Very good! Shifting it! Zue joan horra. To get stabbing! Arma sartu horra. Zuek orain tiro egin horra. Quick, hoppers! I'll keep the snot out of them! Zonalde hau gure ganatzen hasi gara, ez gaituztelako ikusten. Hau izan da pur bat distrazio erasoa, arma horra. Zuek joan erasotu horra. Stickers ready! I'm the boss! Horra. Arma. I got me brother! Get us! Please, stop it! Come on! Bueno, unitate bat, ona. Can we stand? Denbora egiten dugun bitartean. No stabbing! Nasty stalkers! Charge! Please, gobbos! Orain kamara azkarra. Sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Eta irazi dugu.
Horrela irazten da, gainera ez ditugu unitate askorik galdu, zonalde hau izango da guretzat. Eunda 54, ez du bat ere hil, baina bueno, gonda hor morala sartzen. 72. Ba bueno, zonalde hau guretzat izango da. Egingo dugun oren izango da base principalera asistu bizian joan, zalditeri unitateak harrapatu, apur bat ere abiadura izateko. Hau egingo dute falange goblina hor, ba bueno, bere euren lanak egiteko eta bar. Eta gian arkulariak beharko dugu armada potente bat etxaiak utzinaka irabazten joateko eta bar. No es. Guretzat. Stabby, stabby! I got me brother. Karagnor. Vale, Skarsnik. Eta zuri ez dakit aukera emango didan gero armiar marraldoia jarri ahal izateko. Karagnor, bigarren nivelera. Eta oraingoz ezingo genuke zer egin. What? Ba, itzuli behar gara ona. See you later. Vale, txanda pasa.
Grasshopper's hungry. Eta hori zergaitik. A scheme worthy of Skarsnik. Who needs killing? 2 in 1. Right then, let's do it. Vale. Vale, hor geratuko gara, Karak Norn. Zenbat balio dute? Itxarongo dugu. A ver. Skarsnik, warlord of 8 Peaks. I like a good plan. Bueno, racha, tecnología. Honekin armada osatzeko. Ez dut ikusi kanpainaren helburuak. Batzutan suertatzen dira luzeegiak. Hori horra. Lots of No. plans.
Hauteskunde eta hemen. Dirua beharko dugu eta zu etorri hona. You need me? Eskabenak. Zea raro ez da egotea hortik eskabenak. Fuerte sol. Morteroak, saldunak. Espatari handiak. Bueno, agian hemendik dezakegu salto ona. Diplomazia. Txanda pasa. Vale, kaka. Ahaztu egin zait berrire, eta hori esan dudala begiratuko nuela hori. Bueno, segatuko naiz begiratzen urrengoan. Ez ere egin aurretik. Aberlan, Estirlan, imperioak ere min egite euren artean. Hor eskabenak daude, ez daukat inolako zalantzarik. Osea, suntzitu behar dira fakzio hauek. Bueno, egia esan da eurak ere suntzitu daitezke euren artean. Kontrolatu behar ditugu zonalde guzti hauek, beraz, osea, kanpaina laburra nahiko luzea da. Eta hemendik horra, eskabenak daude. Badakit. Vale, hor dago Belegar. Berdin zait. Nine. Zori ez. Do you take me for a wazzock? Ez da I Gilworsen. think not. Belegarrek ere bere movida aiztuak ditu. Hemen egiten duzu horrela eta ez dut bat ere galdu. It is make 'em bleed. Probintze bat gure esku. Arma erraldoia. Skarsnik. Skarsnik. Eta diru gehiago. You want schemes? I got schemes. You caught me in a non-murdering mood. Let's just this is. Vale. Horkoak topat ditugu, beraz hori mesedegarra izan daiteke guretzat.
Hori hor, txanda pasa. A ver. Hor irabaztea oraingoz ezinezkoa da. Batez kontuan izan da magiarik oraindik ez daukagula. Bueno, horkoak hor baldin badaude. Baina asko ere ez dira. Come, Trixie. Teknologia berria. Vale. More boss in it. I hear ya. Me trotter's ready. Mugituko gara horra. Dirua. Hemen guarnizioa nahiko kaskarra da, baina gure zeraginak ere balditugu. I got plans. Karak Hirn. For the wisdom of Valea, Karak Hirn. my axe thirsts for war. Supreme ruler of 8 peaks. Utziko ditugu bakean. Oraingoz. A ver. I got me brother. Sounds like a good idea. Legging it. Mugituko gara horrantza. Horra heldu behar gara. Guazen onarte. Shifty. A scheme worthy of Scarsy. Morks told me to listen, so talk. Fine. I'll hear you out. What? Warsack. Warsack. Walk on my side. I'll do it.
Txanda, pas. Bueno, agian matorka erasotu dezakegu. Guarnizio handirik ez badauka. Inozoak ez dira. Who needs killing? I like a good plan. Right then, let's do it. I'm off. Vale. Txanda bat. Ursula. You caught me in a non-murdering mood. Let's chat. Go on, talk. Me! Greetings! How can we fleece up? I mean, help you? Ez dute nahi. Ba, txanda paso ingo dugu. Ida lortzen dugun karak 8 piko guretzat izatea. Edo agian bertan dauden tropak potenteak dira. Mi señor, una potencia rival desea efectuar cambios en vuestras relaciones mutuas. You want schemes? I got schemes. Sounds like a good idea. I'm leaving. A ver. Skarsnik, warlord of 8 peaks. I'm out to here.
Non gaude. Anda pasa. Homerekin, gringorrekin elkartu gaitezke, hipotzen kontra. Ready. Talk. Cause my chopper gets Nick. Alright. Plotting and scheming. Me brother's ready. Anda pasa. A ver, hau... I got me brother. A ver... Vale. Lots of plans. Going. Zuek mugitu horra. Es que pilla bat dira. Dog off. Let me think about it. No! Nah. I refuse. Now then, what can we do for our fellow greenies? Don't mess with me! What's your messy?
supreme ruler of 8 peaks. I like a good plan. A ver. Segada bat. Skarsnik, warlord of 8 peaks. Eta zuri. No fool that's safe in the world. Get him! Txanda pasa. Suposatzen dira eurak etorriko direla gure bila. Baina beno. Ikusiko da zer gertatzen den. Bigarren armada bat atera beharko dut. A ber, bada bai. You can't ask this of me. Happy to help. Go in. What a zugging it do you want? I'm the best. Dog off. Stick 'em. They're dead. Agian hau kriston kagada izan da, Bueno, egin dezakegu lehengo estrategia berdina agian.
Total. Knife 'em! You've been staring at the bad moon? Killing time! Jokatuko dugu. Espero dut plazer dian ez egotea inortxo ere ez. Ondo ateratzen banda, ondo ateratzen da. Ez ba da ondo ateratzen, ez da oso ondo ateratzen. Warlord of 8 Peaks! My dagger's ready. Gonna kill us. Let's scrap! My prodder's ready! Nasty skulkers! Night goblins! Ah, bale, armiasma txiki batean doa. What are we doing? Good plan! Ah! Madarikatuak, ni hortik esan ez pasatu. Let's scrap! Let's do this! We is gobbos! Get them! Bale, hau ez da ideia hona izan.
Get 'em! Let's scrap! Get lantern ready! Get lantern ready! Let us stab 'em! We do it! Who can we stab? Moving fast! The lads are ready! Asko ez gaituzte nahi, Here's the cave! That's good! Squig hoppers! Running! Bueno, egin beharko dugu. Nasty skulkers! Egin beharrekoa. Gobos roll! Get a killer! Zuek. Moving fast! A ver. Soy Juan Horra. Oh, get him! Fanatics away! Stab him! Oiek ez dituzte oraingoz ikusten. Hemen gure arma eta liderra. Running! If God wants it! Gonna kill him! Juan, Charge! Horra eta zuekirekin. Stab him up! Big boss! Stabbers ready! Right then! War ready. Eta orain zuek. Bueno, rantza. Apur bat despiste egiteko, baina erdiko hauek ez da mugitzen. Stab him! Goblins!
Ez, Drink the blood. zuek What? This stinks. arma pila bat sufritzen dabil. Chicken. You saw? Warlord of AP. Where's Gallows? Moving forward. Haiek ez dira euren lekuetatik mugitu ere nahiekin. Quickhoppers. Eske saiatu behar gara katzen, Please, Dobby. alik eta gehien. Eta orain zuekin Warlord of berriro AP. gantza. Get up, Lieutenant! Good now! Running! We is better than them! Charge! We is better than them! Goblins! Zueki hortik. Gonna stab him! Venga, galdu behar du liderazgoa eta hori nabaritu egin behar da. Get going! Warlord of eight peaks! Get ready to war. Goblins! All right! Here's better than that. Nasty skulkers! Running! Bueno, guazen horra laguntzera. Zuek bitartean saiatu horma botatzen. Itxaron, Let's do this! liderrak abatzen badugu. Kill 'em!
Liderrak akabatzea garrantzitsua da. Ez itxaron, gelditu. Ez dut uste geldituko direnik. A ver. Nasty skulkers! Moving fast! Berriro berdindu da. This stinks! Spider-Rider! Get him! Bueno, ala Juan behar zeio geisten, baina bere ala gainera. A ver. Where's the key? Let's fight! The lads are ready! Nasty skulkers! Stab 'em! Let's fight! Let's do this! Gotta kill 'em! The lads are ready! Goblins! Please come out! Gotta kill 'em! Nasty skulkers! Nice one! Gotta kill 'em! Moving fast! Ah! Ah! Moving fast! Nasty skulkers! Running! Cover! Go! Get him! Squeakhoppers! Nasty skulkers! Get going! We use gobbos! Moving fast! Ez ditu euren generalak akabatu, ala? I got me brother! This stinks! Let it in! Squeakhoppers!
Running! Yeah! Yeah! Moving fast! Agian horiek ez dira itzuliko. Let's grab! Get coming! Here's better than that. Gotta kill her! We ain't gobos! Justice! Skulker! Goblins! Come on, lads! Spider Riders! A ver. Baina euren liderreta denakatu dugu. It stinks. Nasty skulker! If Gork wants it! Let's just stab him! A ver. Necesitu euren liderrak agatu ala. Get going! Let's grab! Running! Nasty skulkers! Fight those stabby! Gonna stab her! That's him. What order they keep? Nasty skulkers! Get going! What order they keep? Let's get going! Ready to strike! Don't want to leave. What order they keep? Get going! Who we killing? Dog's will. Time to war.
Eta pikutera joango zaigu. Bueno. You sure? Warlord of 8 Peaks! That's good. Crooked move! A ver. You first! Charge! Get him! Let's kick him in! Let's fight. Warlord of 8 Peaks! Running! We is gobbos. Moving fast. Gobbo is hungry! That's good! If A God ver. wants it. Gobbos rule! Killing time. Moving fast. We is President Dan. What are we doing? A ver. Night is here. Charge. They're dead! Hemen kaos nahikotxo dagoela esan daitek. Get going. ¡Luego! If God wants it. Nah. Rotting time! Orain nator. ¿Qué quieres? ¿Cómo se dice qué? Garestieria. Bueno, ba hemen gaude. Attack! Drink the brew. Get going. Warlord of 8 Peaks! Fanatics away! This stinks. Let's fight. Fight for Mork! I got me brother! A ver, goblinak gelditzen direla. Night goblins. Fox says do it. Gotta kill him! Get him. Warlord of 8 Peaks! A ver. Paso a pikutara. Knife him!
Drink the brew. Who can we stab? Let's grab the saw. Get him! If God wants it! Bless you. Get out, boys. Where's the key? Charge! Stick 'em! Let's fight! Warlord of 8 Peaks! Place one wall. You first! Moog says do it! Don't want to leave. Russia! Get out to ready! Right then! Get him! Get out, Where's boys. the cave? Happy to help! Warlord of 8 Peaks! Gonna kill him! Gonna kill him! Who we killing? Doing it! Legging it! If God wants it! Killing time! Drink the brew! Stab him! Orko beltza gainera hor. Night goblins! Gonna stab him! Jo, galduko du hauengatik. Wah! Let's fight! Time for slaughtering. Warlord of 8 Peaks! Night is here! Whatever! Gobbo's rune! Warlord of 8 Peaks! Goblins! Gonna kill him! Warlord of 8 Peaks! Right then! Get going! Jo, pikutera joango zaigu hemen inozoaren egiteagatik, Ready to scram! This stinks! Get going! Let's get stabbing! This stinks! Wah! This stinks! Bring it on. I'll kill him all! Get going! Get out, boys. Stab him up! Stinks! Let's get him!
Jo, F. Eta hori ezin dutela pila bat. Ba, bueno, lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.